momentu linealaren autofuntzioak aztertuko ditugu. Bueno, badakigu zein den, momentu lineari dagokion eragilea, P da minus IH barra X eiko derivatu partziala, beraz, autofuntzioek bete behar duten erlazioa ondorengoa dugu. P eragilea, psi, da berdin, P-ri dagokion autoarioa dituko dugu momentuz. P hori bider psi. Hau izango ditza autofuntzioa, eta ka autofuntzioa izango du baita autoarioaren marka bat jarriko dugu. Psi azpi P. Bueno, hasiko gara. Beraz, daukagun ekuazio diferentziala da minus IH barra psiren X eiko derivatu partziala, psi azpi P. Da berdin P psi P. Vale. Hau da, daukagun ekuazio diferentziala, la lehenengo ordeneko ekuazio diferentziala, lineala, koefiziente konstantuekin, bueno, orduan lehenengo egingo duguna izango da, bueno, egin dezakegu betikoa, horretarako egiten duguna da, saiatu alako esponentzial emaitzekin, eta horretan, aterako dugu honi dagokion ekuazio karakteristikoa. Azken finean, geratzen zaiguna da, derivatuaren ordez, geratzen zaigula R, oda R emetxakatzen den berre duran agertzen den koefiziente horrek bete behar duen erlazioa. Da, P. Orduan, ateratzen zaiguna, ondorengoa da, R dala berdin, P zati, ba, minus I H barra, edo I P zati H barra. Bueno, orduan, P zati H barrari, ba, K deitzen badiogu, duan, hemen txe dagoen honi P zati H barrari, ba, K deituko diogu. Hori, askotan, era horretan erabiltzen dugulako, beraz, geratzen zaiguna da IK. Orduan, beraz, geratzen zaigun uin funtzioa, kasunetan P baino P H barra K izango dugu, hemen txe daukagun autobalioa H barra K bezala izendatuko dugu, orduan gure autobalioarekin lotutako marka edo K izango dugu. Eta hau ise, orduan geratzen zaigun autofuntzioa da E, B, I, K, X. Beraz, atera dugu zeintzu diren autofuntzioak. Non hemen, inolako mugabaldintzarik ez daukagunez, printzipioz, ez dugu, inolako, K hori edozin bat izan daiteke. Beraz, hauek, autofuntzio hauek, ba, esaten dugun bezala, oinarri bat osotzen dute. Hauek, osotzen dute, oinarri bat. Eta oinarri horrek, ba, izan beharko luke alako propietate batzuk, eta hori da aztertu behar duguna. Bueno, lehenengo eta behin. Ikusten dugu, atera dugun autofuntzioa komplexua dala. Hori da ikusten duguna. Beraz, hauek dira komplexuak. Eta gainera, ezin dugu errealak bihurtu. Derrigorrez komplexuak izan behar dira. Izatez, ba, honen komplexu konjukatua, psikaren komplexu konjukatua baita momentu linearen autofuntzioa da. Bueno, izatez da, eber minus ikx. Eta honi dagokion autobalioa da minus h barra k. Hau da, eta hori gertatzen da, daukagun eragilea irudikari purua delako. Hau da, Hamiltondarren kasuan, eragilea erreala genuen, eta kasu horretan, bai esan genezakela autofuntzioak errealak izan zitezkela. Baina hemen ez, hemen uin funtzio, autofuntzioak komplexuak ditugu. Gero, esan genuen ere, aeragi armitikoa izan da, hortik ateratzen diren autofuntzioak ortonormalak direla. Bueno, froga ezagun hori horrela dela,
Beraz, froga dezagun ortogonalitatea, ortogonalak. Bueno, horrek zesan edu, ortogonalak izateko, bete behar dana ondorengoa da. Bi hartuta, bi hartuta, diferenteak izan da, zero izan behar duela, eta hori da aztertuko duguna. Hartuko dugu, aztertuko du hauen arteko biderkadura eskala. Bueno, hori egiten badugu, hemen txedaukaguna da, e ber minus ika x, e ber ika prima x, hauen arteko biderkadura eskala da. Hori da berdin, jardezagun berdin, integrala, e ber ika prima minus k bider x diferentzial x. Eta hau zeren berdina da, ez dakit ezagutzen duzu, baina hau hemen basati bipi izango bagenu, hori da k prima eta karen arteko diraken k prima eta karen minus karen barkatu diraken delta. Beraz, hau xe dugu bipi k prima minus k diraken delta. Hombre, jartzen genuenean, Hamiltonen autofuntzioen jartzen genuenean, ortogonalak zirela esaten genuenean, jartzen genuen, eta ortonormalak, jartzen genuen olako adierazpena ez. Hauek Kronecker deltaren berdina genuela. Hemen ez daukagu horren horrelakorik. Hemen daukago horren ordez, ateratzen zaiguna da ez Kronekerren delta, baizik eta diraken delta. Zer da Hamiltondarren ohikoan, normalean jartzen dugu Hamilton autofuntzioak eta hemen txea daukagun oinarrian arteko ezberdintasun nagusia. Hemen txea jartzen dugun n bezala jartzen dugun azpi indizio hori, printzipio suposatzen dugu diskretoa dala. Horregatik, edozein funtzio bat, oinarri honetan garatzerakoan, jartzen genuen, garapena batukari bezala jar genezakela, ez? Hemen daukagun k hori edozein bat izan aldenez, oinarrian ditugun uin funtzioak era jarraitu batean aldatzen dira. Orduan badago ezberdintasun importante bat oinarrien neurrien artean, biak infinituak izan arren. Hori da lata, badago erlazio hauetan, badago ezberdintasun importanteak. Lehenengo eta behin, hauen arteko biderkadura eskalarra, ez zaigula Kronekerren delta ateratzen, baizik eta diraken delta. Baina diraken delta garbia izateko, horretarako zera egingo dugu. Autofuntzio bakoitzari jarriko diogu zati erro bipi. Orduan, orain autofuntzioak jarriko ditugu zati erro bipi bakoitzak, beraz autofuntzioak era honetan definituko ditugu. Ze era honetan definituta, orduan hain arteko biderkadura eskalarra, bai diraken delta garbi bat ateratzen zaigula. Hori dugu lehen ezaugarria. Beste ezaugarria nola ez ezagutzen duguna edozein funtzio bat hementxe daukagun bezala, adieraz genezakela oinarri honetan. Bueno, izatez badakigu edozein funtzio bat adieraz dezakegula oinarri, hori da Fourierren transformaketa egitea. Baina berriro hementxe daukagun oinarria jarraitua denez, normalean, orain arte aipatutako batukari horren ordez integrala dugu, bai? Orduan, edozein uin funtzio bat, batukari horren ordez integrala dugu, da berdin, integrala. Hemen txagertzen den, koefiziente honen ordez izango dugu karekiko funtzio bat, eta karekiko funtzio hori AK deituko dugu, bider, psika,
diferentzialka. Bueno, hori badakigu, izatez psika hoiek ditugu funtzio hauek, bai? Orduan hori da berdin, basati erro bipi, biditu nola agertzen diren koefiziente hori, normalean jartzen Fourier transformak eta egiterakoan agertzen zaigun koefiziente hori, e per ik x. Beraz, ikusi dugu honekin, lehenengo eta behin, ba, bagenikiena, nola bait, uin lauak zirela momentu inaen autofuntzioak, ze behin eta berriro erabiltzen ari garelako, baina formalki atera dugu zein den eragi horri, momentu eragi ari dagozien autofuntzioak, eta frogatu ditugu ere, oinarriarekin lotutako bi erlazio ez, lehenengoa, ortogonalitatea, eta gero bestaldetik nola edozein funtzio bat, ba, jar genezaken oinarri horren kombinazio lineala bezala. Uin funtzio hauek eberikaik badaukate arazo bat. Eta arazoa zera dugu, ezin dugula normalizatu. Beraz, ez direla, ez da, hori argi dago, ez dira normalizagarriak, ze uin funtzio hau ze bere konplexu konjukatuarekin egiterakoan konstante egiten da, eta horren integrala egiterakoan minus infinito infinitoraino, horren geratzen infinito, bai? Horren ezin dugu normalizatu. Beraz, ez dira lako uin funtzio fizikoki esanguragarriak diren uin funtzioak, hau da, ez dago ezagutuko, ez dugu ikusiko, zehaztasunez, inolako partikula bat, alako uin funtzio goera batekin. Baina, uin funtzio hiek bai direla oso erabilgarriak, hainbat azterpenak eta garapenak egiteko.